Otsailean inauteriak ospatzen dira. Mozorroek kaleak kolorez eta alaitasunez betetzen dituzten eguna da. Oso divertigarriak dira. Inauteriak duela 5.000 urte hasi ziren. Batzuek Erromatan inperioan kokatzen dute. Garizum aurretik, negua agurtzeko festa bat zen, udaberriari ongietorria emanez. Munduko leku guztietan ospatzen dira, baina batzuk oso famatuak dira. Venesiako inauteriak adibidez, oloretako maskarak dira nagusi. Rio de Janeiroko inauterietan 50.000 pertsonak baino gehiago biltzen dira desfileak ikusteko. Espainian, Tenerifeko inauteriak dira famatuenak. Izan ere, munduko bigarren inauteririk ezagunena da, Rio de Janeirokoen atzetik. Inauterietan gozoki bereziak prestatzen dira. Hala nola, torrijak, filloak, inauterezko tortillak, inauterezko belarriak. Hau gozea! Geuk ere bai, Euskal Herrian inauteriak ospatzen ditugu modu berezi batean. Orain Orbik kontatuko dizkigu detaiek guztiak. Goazen bideoa ikustera. Gustatzen zaizuen nire mozorroa? Originala, ezta? Zertaz mozorrotuko zarete aurten zuek inauterietan? Hortzesku bidez! Ona! Ara, payasoz ere, bikaina! Astronauta, primeran. Astronauta! Primeragoa! Ai, baina mozorro festa baino gehiago da inauteria ez pentsa, Ez? Neguari agur esateko eta udaberriari ongi etorria emateko festa ere bada, pentsa Euskal Herrian pentsatu izan dute betidanik, ezakit, natura esnatzeko erritu zaratatxu bat dela. Horregatik izango ditugu horren pertsonai xelebre eta aberatsak? Baliteke, adibidez, Nafarroa garaian Joaldunak, Lapurdin eta Baxe Nafarroan Goiti Zanpantzar, Artza Arizkunen, Mambultxarroa Unanun, Atorrak Mundakan, Zamaltzain Zuberoan, Atxezarko Arruitzen, Mielotxin Lantzen, Markitos Zaldu Ondon, eta Txantxoa Baltzizketan, ikaragarri pila ditugu, ezta? Hala ere, badakizu ezin izango diren inauteria ospetsuenak Euskal Herrian? Tolosakoak. Segurazki Tolosakoak izango direla. Bai, giro bikaina egoten da. Musika non nahi, txarangak, non nahi eta noiz nahi. Eta umorea, ze umorea duten Tolosan. Ikaragarria. Gainera, urtean zehar gertatu direnak, ez dakit, umorez ere jorratzen dituzte. Ez da hor bukatzen Tolosako xelebrekeria. Asteko egunak ere oso era zelebrean deitzen dituzte. Adibidez, osteguna, ostegun gizena. Ostirala, ostiral ne. Igandea, inaute igandea edo zaldunita. Eta astelena, astelenita. Eta asteartea, inaute asteartea edo asteartita. Eta niri horrela pasatzen zait astea, tita. Tira badakita aurtengo inauteriak ez direla betikoak izango, baina tira. Zergatik ez gara mozorrotzen eta argazkia lagunekin konpartitzen, ni presnago ikusi.